Ahí vienen los responsables de Motoenlace, Iván y compañía. También se van a juntar a la foto. Beraz, hurbildu daitezela, Mikel eta Juan Anzarrabeitia, Pedro Orrillo, Javier Elorriaga, Félix Iturriaga, Eneritz Iturriaga, Abadiñoko txirrindulari elkarte ezberdinak, Abadiño Mutxarantz, Abadiñoko Ganbarru, Klub Ziklista EPR Goin Mendibaik, Abadiño Cycling Academy taldeko ordezkari guztiak, etorri daitezela eta hurbildu daitezela mesedez. Torri zuek, torri hona aurrera. Durangesako neskamotiko guztiak, etorri hona mesedez. Torri hona aurrera. Hemen kokatuko ditugu txirrindulari guztiak. Etorkizuneko txirrindulariak, arrobiko txirrindulariak. Eta hortxe dator, Eneritz Iturriaga taldeko txirrindulari ordezkari guztiak, guztiekin batera argazki polita aterako dugulako. Gure babesle guztiekin batera, Txatziki, Lasuen, Traeko, Gedan eta Estampaciones Bizkaia. Babesle guztiekin batera, maiota jarriko ditugu. Naiara Bildosola ere hurbildu behar da. Que se ponga ahí como chica, Alaiz, Torri, Naiara, Esbatera. Venga, gutxe, hasiko gara, Eneritz, ekarri, zure neskatillak, ekarri, argazkira. Bueno, gaur neska jarriko ditugu erdian, Neskak hemen erdian jarriko ditugu, zu hemen erdian, zuek ere ona erdira. Neskak jarriko ditugu erdian, emakumeen itzuliaren aurkezpena antolatzen ari garelako Abadiño, Amorebieta, 128 kilometro. Torri neska gona. A ber, zu hementxe, argazkien ikusteko. Zeu, Gari eta Mikel, zeuek bestaldia. Zue bio gona. Bai, vale. ¿Qué le pasa? Zu hemen. Naiara eta Alaiz. Itxilekuen Naiara eta Alaiz. Zuek eskerrerantza? Zuek eskerrerantza? Ez. Zu hortxe? Hor, zuek jarri hemen. Torri. Hor. Itxaran, Etorri natxu hau. Kartela ez da bia. A ver, etorri honatxo hau. Ei, eskatilla, adi. No, que lo van a sujetar ellas. A ver, hartu zue bio. Hortxe. Geldi hau. Zu etorri hona, neska. Aratxoa, burtsu eta aratxoa, joan. Etorri honatxo hau. Hortxe, geldi. Hortxe, geldi, a ver. Zu, torri hona, honen ondora etorri. Hortxe, geldi, Antxon onda hau. Bueno, hori izango da lehenengo argazkia, Arrobiko txirrindulariekin batera, kendu pisa bat argazkitik mesedez. Emakume txirrindulariekin batera, neskamutiko guztiekin batera, Abadiñoko txirrindulari elkarte ezberdinetako txirrindulariekin batera, Naiara Bildosola, Abadiñoko berdintasun zinegotzia eta Alaitzekin batera, Itzulia Gomen azterketako zuzendariarekin batera. Begiratu ondo kamarara, barre egin. Argazki polita aterako dugulako, argazki historikoa, nazioarte mailako emakumeen itzuliko bigarren etapa, Abadiñotik irtengo delako Abadiño eta Amorebieta bitartean, eta 38 kilometroko ibilbidearekin. Atara dozu, Txon? Bai. Patxo!
Beka, eta jarraituko dugu, hurbildu daitezela argazkira mesedez, Pedro Orrillo, Mikel Zarrabeitia, etorri argazkira, Juanan Zarrabeitia, Felix Iturriaga, Eneritz Iturriaga, hurbildu daitezela argazkira. Pedro, pasa ahí, a ver. Eneritz, pasatu beste aldera. Felix Iturriaga, Javier Elorriaga. Ondo kokatuko gara, aurpegi guztiak ikusi behar dira. Mikel, zu altua zara eta jarri hor, bien bitartean. Juanan, sartu hemen bitartean, torri honatxo hau. Del Club Ciclista EPR Egoimendibaik, bebai. Eta Abadiñoko Cycling Academytik, Eneritz Iturriaga eta beren eskamutiko guztiak edo neskatiak, Detraeko, como empresa aratzera, como empresa patrocinadora, Lasuen, Atxatxiki, bueno, horrek izango dira, Atxatxiki, Lasuen eta Traeko, Abadiñoko bigarren etapa honetako babesle nagusiak, haiei esker eta udaletxeari esker posible delako, bigarren etapa, Bizkaiko etapa Abadiñotik irtetzea, Mikel Urrutia eta udaleko ordezkaria jarri argazkian beste aldean. Ondo ikusten da, Abadiñoko bigarren etapa kokatu hortek, aurpegiak ikusi behar dira, Patxo, pasa para allá si quieres. Bueno, gonbidatu guztiak egon behar dira argazkiak, Azken argazkiari ekingo diogulako, plano ezberdinak hartuko ditugulako. Nazioarte mailako emakumeen txirrindularitza onena izango dugulako, zapatu honetan, goizeko 9:30 aurrera, 38 kilometroko ibilbidearekin. Eta hortxe ikusten duzu, badagoela Arrobia Abadiñon, Abadiñoko udala gainera badakizue, txirrindularitzari babesa handia ematen diola, proba ezberdinak antolatzen dituztela urtean zehar, Green Series, ziklokrosa, itzulia ere aspaldian bertan antolatu zen, eta esan dugun bezala udalerrian txirrindularitza da gehien babesten den kirola, eta oraingoan ere, horrelako ekintza ekarri dute Abadiñora. Zapatu honetan, goizeko 9:30 aurrera Abadiño, Amorebieta Etxano bitartean, 128 kilometroko ibilbidea. Jarri argazkian, Olatz, Otero, Iñigo, jarri. Director general de la Itzulia, Javier Riaño, acércate allí, junto con Alaitz y Nayara. Antxon, ondo ikusten da? Batuko doguz gehiago argazkian? Bai, dinot igual oso zabala dala argazkia, baina. Eta hortxe daude Mikel Urrutia Abadiñoko alkatea, Nayara Bildosola, Mikel eta Juanan Zarrabeitia, Pedro Orrillo, Javier Elorriaga, Felix Iturriaga, Eneritz Iturriaga, denak udaletxea atzean daukagula. Begiratu ara, kamarara begiratu, Hori izango da eta aterako dugun planoa. Eta honekin amaiera emango diogu gaurko aurkezpenari, gaurko argazki ofizialari, Durangezako txirrindulariak haien aurkezpenera joan behar direlako Durangora, presaka dabizelako. Abadiñoko etapari hasiera emango diogu zapatu honetan, goizeko 9:30 aurrera gogoratu talden aurkezpena izango dela, 10:04 inguru, irtera neutralizatua izango dugula, zinta mosketarekin batera, eta bertan izango da, Mikel Urrutia, Nayara Bildosola, gure babesleak ere, Traeko, Lasuen eta Atxatxiki. Hiru babesle nagusiak haiei esker posible delako, aurtengo bigarren etapa hau, Abadiño eta Amorebieta bitartean antolatzea,
eta babestea, beraz eskerrik asko traekori, eskerrik asko lasueneri eta eskerrik asko atxatxikiri, esan dugun bezala, Abadiñoko udalarekin batera posible egin dutelako Abadiño Amorebieta bigarren etaparen hasiera Abadiñotik egitea.